Hane, prestazitzeko. Oso ondo. Hori da. Lehen da biziko platera zer izango da? Bueno, gaur orentxe imar dugu, hauntz gaztai entxalada bat, fruitu lehorrakin. Bai? Hori da. Osagaiak izango dizkizuet. Hauntz gazta, tomate txikiak, fritu lehorrak, urrak, intxaurrak, arto frigitua, pipitak, uraza berdea, aritzoztoa eta modena ospina. Osagaiak izan ditut eta hasingo gea lanean. Oso ondo. Bale, ba. Bueno, letxua garbituko deu, urazak, barkatu, garbituko ditugu lehenengo. Bai. Orduan hartzen ditugu. Eta, ara, guaza, freadera. Hau hemen txegoa? Hortxe utzi? Bai, venga. Bale. Entxalada bat iteko, garrantzitsuna, normalen, uraza ondo lehortzea. Hori da, hori da. Dio, Ondo garbitu bestela, eta gero bai, hori da. ura ondo Xukatu. xukatzea. Bai, hori da. Bestela entxalada bagaituko da Bai. urtantokin eta atondu ere eta, Hori, bai. bueno. Garbi-garbiak, gara dituzu. Bai, bueno, guk daukau zortea handia, araman ekoizle bat daukau, patxi, Berak eta ekartzen dizu. berak eman dizkigu uraza hauek, gaina familikokin asko ibiltzen gea baita ere, eta orduan bere amodio guztikin dizkigu gauza hauek. Hori da. Bertako baratzatikan ondo garbituta. Bai, bai, bai. Zuzenean sukaldea, ezta? Bai, Hori da. bai, bai. Eta ordiziko perian izaten da. Zene, Igual, bai, ingo bai, bestela, hori da. Beste leku batera. Bai, zure zeina. Bale, Karreko distentzi bat. oso ondo. Hori da. Pixkanaka martxa hartuko dugu, ezta? Bai, Gaur badakizu lehen da biziko eguna dela. bai, pixkatola. Bai, hola, pixkata. Nerviok. Zeiton pasako zauen. Bai, Hori da, bai. Zula onduko jazota. Bai. Bueno, orduan hemendik eskuminak bialdu baizkiogu, ez? Patxiri, Arizmendiko etxekoi, Lourdes, Aritz eta Eta familia guztia. guztia, Hori da. eta gure Iker txikiri. Eta eskerrik asko letxua, tio. Urazaka, tio. Bueno, nik uste dut olaxe. Listo, nahiko, Bai, bai, nahiko. pasillo bat egingo dugu eta... Hori da. Hori da. Horixe, ondo kendu. Bai, eta hau nahi bazu jarriko dut. Bai, Hemen, hola. hori da. Hala. Hemen Bai. Bai, hori da. Hotxe ginen utzi. Hori da. Bueno, Prez ditugu urazak garbituta. bai. Orduan lehenengo inberduna da, urazak eta tomate txikiak montatu igual platerean. Bale, hemen txen, gratuko Bai. dizu platera zuzenean hemen txen. Hori. Oso ondo. Eta hasiko gea... Bai, ikusten dut hemen zartagia duzula, Bai. eta pentsatzen dut fritu lehorrak hemen salteatu egingo dituzu. Ez, fruitu lehorrak ez ditugu salteatzen, gazta bakarrik. Ah, Fruitu gazta lehorrak, bakarrikan. bai, Ah, hori da, bai. Ondo. Fruitu lehorrak tekstura ja ematen diote. Artoa nola frigituta da hon, Hori da. horrek kraskaria ingo du, nahiko kraskaria, kontu Bai. zortzak pixkatola balin mauzkezue, igual ez da entxaladei komenigarrena, baino... Eta orduan ingo dugu pixkate zu nahiko bizin, hori da. hola, erregosi bi aldetatikan, Bai. eta berotu ingo da baita ere gazta, eta horrek ingo da pixkat urtu baita Hori da. barruko... Ze joku ematen duen, Gazta zati batek. Hori da, Gazta hori da, zati batek. hori da. Hauntz gaztak ensalaetako eta horrela Bai. epele-pelian, da Bai. koloria emandata, bai, hori da. Bai, eta hauntz gazta, bueno, orain asko erabiltzen ari da, Asko, eta asko. baliteke beste gazta batekin ere egin alizatea. Gazta mota asko daude, eta, bueno, probatu dezakezute, gustoko Bai. dezuen Hori da. bri gazta, ere asko gustatzen zait. Ez dakit igual ontako. Ilia zabal gaztarekin egin ditugu Ilia zabal hemen. gaztarekin Ja. dena dago oso ona baita. Hori da. Bueno, Listo, pasillo erra? Bai, hola, bueno, pixkat, jarri morea... pixkat, bai, more pixkat sartu Bai, duzu. hola, hori da. ikusteko... Gustora bada, ez honetan emakumea, tartean. Emakume tarten, eta Hori da. sukaldeen gainea... Bai. Tartean... Etortzen dira txorienera emakumeak, baina, bueno, handik Gutxi, oaindik gutxi, egia egia, bai, bai, pixkat, bueno. Baina, bueno, animatzen hasi dira, bai. Bakizu, pixkat, emateo ez gehala, baino nahiko lotxatik izaten gaulako gauzatako, kostau iten zaiu. Bai, aurrenengo pare bat egunetan. Bai, gero ja, ez, gero dena pasatutzen. Hori da. Bueno, bain tomate txiki, moztuko iteo, zuen guztua baita ere, baina, bueno, ez da, hola, ezer berez egin beharrik ez da. Kolore bizkat, Bai. bizitasun bizkat emateko.
Aramatik zatoz, Bai. esan duzu, Goierritikan, Gipuzkoan, Bai. eta jatetxean izan ez dugu zango handikan. Bueno, jatetxek dauka kokatzen den etxe bizitzan izen berdine, Tokialai, eta Tokialai. etxea, eta jatetxea ere Tokialai, da. Aramako ostatua deitzen dio jende askok, baina bueno, izena Tokialai. ere badu, eta izena Tokialai da. Eta izena du Tokialai, eta Tokiare alaia izango da. Oso ezta? alaia da. Hori da. Batez ere orain ja udaberri Bai. momentu hau, terrazan, Terrazan, oixen elizan, lorak, alamenian. bai. Gizona ere, bueno, ez dugu esan, baina lora zaina dago, eta lora tarten ibiltzen gea, eta Egunero, lore desberdin bat etorriko zegu programara, hori ezta? da, hori da, hori da. Nere pixkat, kolore pixkat emateko. Vale. Bueno, hau hola daukula, Hori, nintzen ingo dauna da, fruitu lehorrak txikitu. txikito. Bai. Mortero batean matxakatu ingo dituz, Bai, ezta? etxean Hori da. eukiko dezute olako zeo zer, edo bestela bildu trapu batean, zeo zer Hori da. gogor, alde zuen eran, bale? Mhm. Beti ere komeni da, gorrenarekin astea, Bai, kasu honetan frigituak beste batzutan adibidez latan etortzen dira eta bigunak izaten dira baita ere, konserban. hori ezta? da, bai, Hori da, Beste baita aukera bat ere, izango litzake, hori da, bai. baina honek ematen dio beste tekstura krujintiena. neri harto frigitu asko Bai. usten zait. Zaporea ere, potentziatu bezala egiten du, orduan, bueno, nahi badezute gordinarekin egin, gozoago gehitzen da, egositakoarekin, Gozo puntu bat, bai. hori da. Baina hola gatz puntua ere nola badun, nik entxaladei normalean ez diet gatzik botatzen. Ez diozu. Ez, gatz gutxikin lan iten dugu, gero bakoitzak nahi badio gehiago bota, Hori da. orduan, bueno, pixkatola txikitu, eta nahikoa. Orduan hau, Bai. nahi badezu, bai, hola. Banan botako ditugu. Pixkatola gainetikan, ez da, bai. Baita ere indezakezute plater batean edo bota, eta gero denak ondo nahastu. Baina, Baita ere. bueno, azken finean entxaladan dijo dana, orduan. Hori da. Eta orain ustu egingo dut hau libratzeko, ezta? Bai, hori da. Txin, lasai. Gainera gero nasketa hori ere erabili daikezu beste gauzan baterako. Hemen dena gorde eta olio dena... bat ospin pixka bota, eta berrekin Bai, ere bai, ospin eta- olio bat egiteko ona. Bai, edo aragi bati, edo arrai bati botatzen badiozu, ere labean sartu aurretik, nahi frutu lehorrak Frutu ere. lehorrak dira, beste aukera bat. Bai, nik asko erabiltzen ditut. Gainera oso onuragarriak dira, Bai. frutu lehorrak, egunero pixka-pixka jatea. Hori da, beti esaten dute egunean, lau bat intxaur jatea oso ona, Intxaurrak osasunarentzako. oso onak dira, baina beste guztiak ere badauka bere Bai, zera, eta orduan, frutu lehorrak pixkat, egunero. Gehiegire ez txikitu, bestela ez. pasta antzeko bat ingo da, orduan, hola. Eta nik pipitak ez ditut zatitzen, hori zuzenean botatzen diet ere, eta gainera oso goxoak daude. Oso gozuak. Pipak telebista aurrean, Tetrilien iserita, momentu askotan, ezta? hori da. Hau nahi badezu ja? Zurituta, Bai. Zer da? Pipak zurituta, pipitak ez ezko gustatzen. Ez hola ensaladan ondo, baina bestela gero momentuan gozamena da norbeak zuritu eta jatia. Nola ez, asko aldatzen da sentsazioa. Gatzakin da, bai guztiako lan. Garai batian, zine ikusten jutean ginean posible izan jateak, gaur egun ez. Gaur ezin da, eskerrak, zuin batikan, Listo, hori listo dago. Hori da, baina ospin pixka botako diogu. Bai, bota bat diogu olioa, oliba olioa, Bai. oso ona, gustoko dezuena, badaude baita ere ezberdinak. Desente bota bartzaio, frutu lehorrak pixka zupatu iten dut eta. Hori da. Gordina danez, baita ere, bota daikezuela lasai, ze gordina danean jan daiteke desente. Vale, hori listo. Eta orain botako diogu ospin ikutxu bat, hau pixkat dago loditxegoa. Bai, reduzio bat bezala, bera etortzen da, gorpuz pixkat badaka. Itxura ere beste bat ematen dio. Hori da. Listo. Gaur egun horrela erozileike. Bai, eta oso ondo zer hau pixkat da denbora behar dezu hori egiteko. Ez dauka misterio hondik, azukreakin. Eta hori zartagia. Zartagia, bero-bero. Bero-bero, hori zezarra nuan, pentsatet bi alderdi bakoitzetik kostratxo bat egiteko, ezta? Hori da. Jarki.
Orduan, hemen ere olio tanto bat, ez da gehiago behar. Behatu Zertu ez dadin, bai, Ja. oida, bai, listo. Vale, berotu bitartean ikusten dut hemen zer aukera zabala ekarri dizun barazkiekin, ezta? Bai. Hori da. Bueno, hori, esan dizuten bezala, Bai, aramak patxik, dauka, bai, bai. ekoizle ezberdinak, gizonaren baserrian ere, agerre baserria, Bai. lora zaintza baserri bat da, baina baita ere, porruak eta handikan ekartzen ditugu. Hori da. Eta lora zaintzan, orain udaberria hasten da, eta orain lore aukera ikeragarri Hori dago. da. Mendenak ditugu ezaguna, piper berdea, piper gorria, kuiatxoa, baratxuriak, azalorea, brokolia eta hau jengibrea. Jengibrea. Hori erabiliko dugu, Rikio eta batzutan horri azalak entzen diogu, eta hemen infusioa emar dugu, gero, baita? Infusio egin behar dugu. Bai. Iloxe. Katarroantzako. hori da. Bueno, Hau listo, hori listo, orduan gaztaia bota, Infusioa gaur tokatzen zagu o beste egun batian? beste bat. Beste egun batian, badakizu, beste egun batian jengibreren auto. infusioa. Hori. Hori da. Eta guain hau pixkaten utzi, Bai. ideia, igual sua jetxiko diogu ez. Sua hor zuzen dutia, hola? Hola xen. Bai. Puntu hartuko dio pixkanaka, pixkanaka. Hoi, bai, zadio, ni ez nago ohituta. Ez da ohituta. Ez, hola, gasa, bai, bakizu ez. baina- Baitugu egunak eta oango honetan ikasiko duzu ondo. Bai, ezta. Hori da. Listo, buelta emango diogu, Eman dizu eta buelta, buelta emateko, bai. Hori. pixkat urtzea, ez da beharrezkoa ez da ere, Koloria bai, hartu du pixka bat. bai, desente, orduan itzaldu ingo dugu, Mhm. baita erabili, Jasoko ditut. bero residualak gehitzen den beroi erabiltzen, Bai, pixkat hori da. bukatu, reziklajea, Hori da, ja. Badakit hortan oso saiatzen gea, saiatzen gea, zeala bai, eta bai, fina bai, bai. zeala, Bai, bai, bai. Bueno, eta listo, hau hemen aurkeztu, eta gero gaztaia, Hori da. Bauxen izango da, hanek ekarri digun lehen da biziko platera. Zeitxura honekoa, bere alagatoz. Urazak garbitu eta xukatu. Tomateak erditik ebaki. Fritu legorrak txikitu eta uraza gainean ipini. Oliba olioa eta modena ospinarekin gozatu. Ahons gazta zartagian buelta eta buelta gorritu eta entzalada gainean ipini. Hane agitatu ditugu barazkiak, baina badakit zuk egunero lore bat ekarriko dezula. bai, Ezta? bai, Eta hori gaur da. kolorea zein izango da. Osa, hemen daukagu. Hori da, dalia bat da. Dalia bada, ze polita. Bai. Naranja kolorea, ezta? Bai, Bixi-bixia. Hori da, Oso polita. Hemen, udaberrian. bai, hori da. Igertzen da udaberrian gaudela. Eta orain, dastatzeko momentua. Oso ondo. Zala freskoa, Bai, udaberriko zea, hoi, baita ere. Bai. Dena udaberria. Ze gare polita. Dana du bere enkantua esaten den bezala, Bai. baina Baina zai gaude, udaberrin Hori. zai gaude denak. Aurten behintzen. hori da. Egun luziak, eta Hori da. Argitasuna, hori da. Ensalada dago, goxo-goxua. Ze soinu bateatzen duen, Bai, zera, bai, frutuak, letxu, bai, eta frituak ere bai, letxuak, ez? Baina go letxua dago, bai, oso... ostruan, Bai, eharra. Eta fritu lehorrak, bueno, ematen dio bere berezitasuna, animatu zeitezten. Fritu lehorrak entzalan erabiltzen. Zerratikan gutxienez egunean, lau intxaur, beste aukera bat, beste fritu lehorrak jan berdialako. Ezta? oso ondo. Hori Bai, da, gure hori lehen da biziko platera, eta bigarrengoan, zerrote da, zure zaion, eta bere alagatoz.